Memoirs. Seguinte, sim.
misterio santua behar bezala ospatuak izateko. Egin dezagun otoiz, Jainko jauna, zuri beti erronkitzea eta barakatzea dagokizu. Mundu hontatik zuganan egin duzu, Juanita, zure sarbitzailearentzat otoiz egiten dizugu. Zugan itxaron eta sinistu duen ezkero, eramazu zure etxera eta eman duzu betiko zuriona. Zure seme Jesu-Kristo gure jaunaren bitartez, zure eta Espiritu Santu honekin, Jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan.
Zorionekoak zuzentasunaren gose eta egarri direnak, aseak izango baitira. Zorionekoak errobisuak, hauek iritsiko duteta errokia. Zorionekoak bihotzez garbi direnak, hauek ikusiko duteta jagoikoa. Zorionekoak bakegileak, jagoikoaren seme esango bezaie. Zorionekoak zuzenagatik erasotuak, hauen da zeruetako erreinoa. Zorionekoak zuek, nigatik irauka eta erasoka erabiltzen zaituztenean, eta gezurretan asmaalak zuentzat esaten dituztenean, poztu zaitezte eta alaitu, hautia izango da zuen saria zeruetan, jaunak esanak. Jagoikoari gure hildakoen arte erredutzen diogunean, batez ere, hiru gauza eskatzen dizkiogu gure hildakoentzat. Eskatzen diogu atsedena aurreneko gauza, bere bizi guztiko lanen atsedena eman bezainetako gure hildakoei. Eskatzen diogu bakea, eduki dezatela erabateko bakea haien egunetan, egon daitezela bake-bakean jagoikoaretan bilatu, eta hirugarrenik eskatzen diogu zoriona gure hildakoei. Azken finean, gizakion helburu nagusia horixe baita, zoriontsu izatea. Ez dago gizakirik edozein kulturatakoa, edozein erlijiotakoa, edozein pentsamenduetakoa denik, zoriontasuna bilatzen ez duenik. Horixe da, izaki guztiok bihotzean daukagun irrikarik handiena, zoriontsu izatea. Bide ezberdinetatik bilatuko dugu, baina da horixe dugu. Jesusek zoriontsu izateko halako esango dezake kontseilu batzuk, aholku batzuk ematen dizkigu, gaurko ebangelioetan entzun ditugunak. Jesusek zoriontsu izateko halako gomendioak egiten dizkigu. Saiak gaitezela gogoz behartsu izaten, hotzanak izaten, zuzentasunaren gose eta egarri izaten, errokitsuak izaten, bihotz garbiak izaten, eta bakegileak izaten. Horixe da Jesusek zoriontsu izateko markatzen digun bidea. Horiek dira bere gomendioak, esan genezake, bere aholku baliosuak, zoriontasunaren bideotan ibili gaitezen munduotan. Baina badakigu erabateko zoriontasuna ezketuna lortuko munduotan gauden bitartean, baizik eta erabatekoa bakar-bakarra gero jangukoaren
Zakizkio jauna, Juanita zure zerbitzariari bere alde eskaintzen baitizugu bake opari hau. Bizitza honetan, fedean, irantzunez, geroko bizian, artezala saria, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Egokia bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nahi eta beti guzturi eskerrak batea jauna, aita guztiz, santu, jangoikoa guztidu beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera denen alde da, gu guztio betiko inez gaitezen. Gehiago oraindik bere bizia eman du, gu guztio betiko zuretzat bizituko zen. Horregatik, hain taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren igurri. Egitzazua da santu horiako hauen espiritu egin. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin gaitezen. Berak santu zutenean eta bere gogoz burutzera eziko da. Ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikasleen eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio guztatik. Hau nere gorputza data, zuentzat eman dena. Era berean afaloduan karizan gurik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleen eman zien esanez. Hartzazue eta eran guztio kontatik. Hau nere odolaren karizan data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuen barkatzeko isuriko dena. Egizuen, nere horri galekin. Oh
aspalditik dagoen zure izan. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin. Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna pizteko itxaropena familian gure senideak. Eza santuaretan bereziki, Juanita Bezetxea Zubietan, eta baita ere gogoan izango dugu Juan Esteban Gelmentzu. Eta hitako guztiak ere, agintzazu zure aurre ginen argitan. Jesucristo gure jauna, zuk esamala apostoluei bakea uzten dizuet nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa egizela, emaiozu elizaren bakea, eman batasuna, errege bizi baizela gizaldi eta gizaldietan jaunaren bakea beti zuekin. Emaiozue bakea.
Kaixo, gaur egun zuri akurratu. Ez da gozalea guretzat, baina amaia izan. Jakin ezazu, krisikoko izan zaren. Gure bihotzena iz egongo zaren. Amaia aldiz lan egindako emakumea izan zaren. Hasieran, zure baserrian, txamura bali, gure ikarronekin ezkondu bali. Eta gero, herriko izun lanetan urte asko. Gaur
Filiation, Christation, Filiation, gure aita zeruetan zenena, sartu izan beriz bere izena, etorreni zure berreikoa, egin beriz zure naia, zerua bezala horrean ere, emain izudor egununtako horia, parkatu gure zorrak, guk ere gure zorrudei markatzen diegunez gero, eta ez duten talde eman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Ireki ezan duzu jauna, Juanita gure alemari, argi eta paketen zure etxean, beronen alde oskatu baitetu bazko sakramentua Jesu Kristo gure